Lecornu Frantziako lehen ministro berria alderdi guztietako ordezkariekin mintzatuko da gaur. Bere lehentasunen artean deszentralizazioa. Aburu ikerketa baten arabera Frantziako herritar gehienek hori galdetzen dute. Ikerketak erakusten duera atxikimendua dietela euskara bezalako hizkuntz gutxituei. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa Donibane Garazitik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, Codif detektibe pribatuen enpresa ezagutuko dugu gaurko saioan. Ongi etorri parraldearen orenera. Seaskaren baitan behar bereziak dituzten haurrak laguntzea arduratzen den integrazio batzordeak alarma jo du. Aurtengo ikasturtearen antolaketa arriskuan dagoela deitoratu du Frantziako hezkuntza ministeritzak orain arte eskainitako baliabideak murriztu dituelako. Naiz eta notifikazioak eta beharrak beti emendatzen diren orduan gure ikastoletan. Azken berritxar bat errezibitu dugu, orduan AESASek demititzen dutelarik, orduan haien postuari lotua den finantzamendua esten da. Aurten sartzeuntan 6 AESASek demititu dute, orduan galdu dugu 6 finantzamendu. Ejan nahi du gaur egun 25 ikasle giza laguntzailerik gabe gelditzen direla. Egoera hori biziki grabe da, komplikatia da izanen da ere iberentzat aski dirua atxemaitia egoera horren konpontzeko. Integrazio batzordearen arabera Frantziako hezkuntza nazionalak ikasleen eskubideak ez ditu bermatzen. Juste dut aurrak ikasleak errespetatu behar dira, familiak errespetatu behar dira, lan baldintzak errespetatu behar dira, badira gauza hainitz hor zalantzan direnak. Egoera honen aurrean aterabideak bilatzeko asmoz, hasi ditugu ere urrats batzu familiekin, ikasle horien familiekin, orduan sesitu dugu dretsuen defentsatzailea, eta gelditzen bagira erantzunik gabe, auzitegi administratibora joko dugu, eta urratsak eginen ditugu familiekin, bereziki finantzamendua lortzeko. Frantziako estatuan dauden euskara edo okzitaniera bezalako 75 hizkuntz gutxituak egoera txarrean daude, herritar gehienakatik mintzaira horiek sustatzearen alde daude, hori dio argiki IFOP taldeak eginduen ikerketak estatu osoan 10-tik 7 alde eta askoz gehiago nortasun handiko lurraldeetan begira. Horrek erakusten du ere, euskararen politika noiz sekulan baino atakatuagoa den gaur egun gure kultura, gure hizkuntza diru murrizketekin, zinez bada zerbait egiteko, laister gauzak hobetzeko. Bistan dena guk beteko dugula gure partea, hor girela, aurrak eskola erakasteko aurrei eta eskualduntzeko, baina bakarrik ezin dugula hori egin, beste elkarteekin eta lan egin behar dugula, baina ere potere publikoen babesa eta sustengoa behar dugula, bai diru mailan, baina ere politikoki hor izan behar direla gura guntzeko. Bertzalde, IFOP-etxeak egin duen aburu ikerketaren arabera, Frantziako estatuko herritar gehienek dezentralizazio gehiago eskatzen dute. Deszentralizazioari dagokionez ikusten dena da bai Frantzia osoan eta bai 7 eskualde horietan herritarren gehiengo oso zabal batek konsideratzen duela Frantzia zentralizatu egia dagola eta tokiko administrazio publikoek konpetentzia eta eskumen gehiago izan beharko lituzketela. Eta Ipar Euskal Herrian eman dezagun, lurralde elkargo berezia sortzea nahi dute gehienek, 3-tik 2 alde daude, hirietan baino bereziki baserriguneetan, oroz gainetik bertakoak dira alde, hemen sortuak direnak. Emaitza horiek bultzada bat emaiten digute gure ikuspegian, gure diskurtsoan, azken urte hauetan ere etengabe errepikatzen dugun mezuan, erran nahi du ere, beraz kontzientziak hartzen ari direla,
ageri da ere Frantziar Estatua kenka oso txarrean dela eta ez dakiela bere burua galdu duela, eta segurazki frantsesek ere, eta Ipar Euskal Herritarrok oinu gehiago, ulertzen degula, dezentralizaziotik, federalismo ikuspuntutik ere, gauzak hobetzen alitaizkeela, eien eguneroko bizitzan. Jendeak zer dio poderea Parisen dela, eta urgunegi dela jendarteaz. Eta guk, Atxebaiekin, eta nin pertsonalki ere bai, nik erraiten dudana da, erabakiak hartu behar direla, lujaldetik albezain urbil. Zenta lujalde batean alabestean, ez dira arazo berdinak, ez dira terabide berdinak, eta hori guk badakigu ikusten baitugu egunerokoan, eta beraz hori berriz urbildu behar da poderea lujaldeetatik. Frantziako estatua bidegurutze batean delarik krisi politiko, sozial eta ekonomikoan murgildua, kasik itoa, kontuan hartzeko iritziak, herritarrek dezentralizazio gehiago nahi luketela, IFOP-etxeak Frantzia osoan eta zenbait lurraldetan egin dituen ikerketen arabera. Ipar Euskal Herriko detektibe pribatuen lehen enpresa da Codiv. Orain arte Parisen zegoen enpresa iparraldean ere zerbitzu eskaintzen hasi da, hemen ere beharra dagoelako. Baiona erdigunean egin dugu hitzordua Bruno Bovenekin, Codiv enpresako arduradunarekin. Gaur kamera aurrean jarri bada ere detektibe pribatu honek ondo daki zer den ezkutatu eta itzalean lan egitea. Partikular eta enpresen eskaerei erantzuten diete, eta gehienetan pikota harremanak, alokairu kontratuak eta gaixotasun bajan dauden pertsonak ikertzen dituzte. Et puis le contrôle d'arrêt maladie. Detektibe baten ezaugarri ez hitz egitean, Le bon sens, il y a la discrétion. zentzu ona, diskrezioa eta improvisatzeko gaitasuna nabarmendu ditu. Ahaztu gabe jendeari jarraitzeko moto zibiltzen jakin behar dela. Baina batez ere zintzotasuna ezinbestekoa dela dio. Voilà, un détective privé qui est pas en deux roues, c'est compliqué pour lui de travailler. Kamera aurrean ezin ditu erakutsi jendeari jarraitu edo irudiak hartzeko erabiltzen dituen tresnak. Teknologia aurreratzen den heinean, iruzurgileak babesten dituzten araudiak ere emendatzen doazela dio. Hala nola, datuen babeserako legea. Donc les outils de protection des données sont aussi des outils de sécurisation des fraudeurs et des escrocs. Sare sozialei dagokienez informazio iturri handia direla nabarmendu du. Gainera dioenez, jendea nahiko zozoa da eta sare sozialetan zabaltzen du bestela isilpean gorde nahi duen informazioa. Batzuek adibidez gaixotasun bajan egon eta Maurizio Islatik argazki bat saretzen dute. Qui est en vacances à l'île Maurice et qui ne peut pas s'empêcher de poster ou sa femme a posté, etc. Zerbitzoren prezioa eskaerari egokitzen dutela azaldu du Bruno Bovenek. Manera zehatzean lan egiten saiatzen direla dio, hots, ateratzen direnean badakite zer bilatu behar dute. Aurrekontua kasuak irudikatzen duen diruaren antzekoa dela aipatu du. Adibidez, 800 euroko alokairu batentzat, pertsona batek aurkeztutako txostena ikertzeko 400 euro ordaindu behar bada zilegia da. Vous payez 400 euros pour une enquête qui va vérifier l'intégrité du dossier. Voilà, c'est en rapport. Jakin behar da Frantziako barne ministeritzaren onespena duten detektibeek lortzen dituzten frogak, txosten juridiko batean erabili daitezkela hots, abokatu batek epailearen aurrean aurkeztu ditzazke. Etorkizunari begira Codivek tokiko erakundeen gana joateko asmoa du bere aktibitatea ahalik eta gehien zabaltzeko. Udauntako irudietako bat hause, 10 urteren ostean Fermin Muguruza EHZ festivalera itzuli baitzen. 7. aldikoz parte hartu du Euskal Herria zuzenean festivalean. Fermin Muguruza karberatzen eskainitako kontzertuarekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte. do.